Grabatzen ari garen unean gaueko 10:09 diren honetan, Garaik eta Kapellanek Arrizabalaga eta Galeanoren aurka Antiguan jokatu duten emakumezkoen finalaren analisia egingo dugu. Ordu honetan esan behar dudan gauza bakarra da pilota biribila dela esaten dutenek ez dutela arrazoi faltari. Izan ere alze norgehiagoka ikusi ahal izan duguna gaurkoan Antiguako pilotalekuan. Benetan neuk behintzat sekula ikusi ez dudan norgehiagoka horietako bat izan da, behar bada azken markagailu iraulia Zabala eta Larrazabalen artean jokatu zen norgehiagoka horretakoa izan zen Logroño nain justu ere, eta orduzkeroztik nik behintzat ez dutalako bueltarik ikusi norgehiagoka batean. Ikeragarria izan da, Arrizabalagak eta Galeanok irabazi dute Antiguako emakumezkoen txapelketa 23 eta 21 irabazi diete Garai eta Kapellani, eta azalduko dugu zergatik 23 eta 21. Aurten Antiguako pilota txapelketan arau berri bat ezarri dute. Finalerdietatikan aurrera, gaurkoa finala zen, finalerdietatikan aurrera, bi tanturen aldearekin irabazi beharko zuen bikote irabazleak, eta 20 bana egiten baldin bazuten, 23 izango zen norgehiagoka, eta 22 egiten baldin bazuten 24 izango litzateke, eta horrela 25 arte, beraz, gehienez 25 eta 23ko emaitzarekin irabazi zitekeen. Hauek ordea 23 eta 21koarekin nahikoa izan dute, baina ez da izan 23 eta 21 norgehiagoka parekatu batean. Norgehiagoka hasieran Garai oso erasokor ikusi dugu, batez ere Olatz Arrizabalagari oso erasokor jokatzen, eta benetan ausart ikusi dugu Gasteiztarra gaurko honetan, baina hortikan aurrera gero launa berdindu dute, baina hortikan aurrera erabateko nagusitasuna, ikeragarria izan da gorriek erakutsi duten nagusitasuna. Esan dugu, Garai aurrean oso ausart ikusi dugula, gainera gauzak ongi atera zaizkio, pilota bizi mugitu du horrez gain, sakean ere Galeano ezkerra denez, sakean ere oso ongi nahastu dio Antzuolarrari, eta horren ondorioz egin batean 14 eta 5ko emaitzarekin ipini dira. Horrez gain oso azpimarragarria izan da Andrea Kapellanek lehen zati horretan egin duen norgehiagoka, oso nagusi izan da atzeko kuadroetan, eta Galeanok sufritu egin du, baina ez dira guztiz erori. Urdinak eta 14 eta 9 ere hurbildu dira, hor pixkanaka Olatz Arrizabalaga bera ere jokoan sartzen joan da, eta horren ondorioz hurbildu dira. Galeano ere zuzen jokatzen ari zen, eta hori izan da bikote urdinaren beste gakoetako bat, eta hori oso azpimarragarria izan da. 16 urte besterik ez ditu Galeanok, eta zenolako nortasuna erakutsi duen gaurko honetan Antiguako pilotalekuan, beteta zegoen pilotalekua, final guztietan bezala eta ia norgehiagoka guztietan bezala, eta benetan sekulako nortasuna erakutsi du Galeanok, eta hori oso azpimarragarria izan da baita ere. Hortikan aurrera ordea 13 eta 16 ere hurbildu dira, baina gero hortikan aurrera erabateko nagusitasuna erakutsi dute berriz ere Garaik eta Kapellanek, eta 21 eta 13 jarri dira. Eta hemen dikan aurrera etorri da saltxa, ez da? 21 eta 13, gaur beste behin ere demostratu da pilotan 22 arte ezin dela norgehiagoka bat amaitutzat eman, gaur beste behin ere hori demostratu da, eta horren ondorioz Olatz Arrizabalagak eta Galeanok ez dute etxi. Olatz Arrizabalagak asko arriskatu du, batez ere aurreko kuadroetan, ezkergantxoak oso ongi funtzionatu die bi aurrelariei, baina batez ere une garrantzitsuenean esan nuke Olatz Arrizabalagari askoz ere hobeto funtzionatu diola ezkergantxoak, eta horren ondorioz tantoak egin, pilatu eta 20 bana jarri dira. Azken momentuan gainera Kapellan oso urduri jarri da, azkenean esaten da ez,
askotan atzetikan datorrena askoz ere lasaiago dago, eta atzetikan datorren hori aurretik dijoanak ikusten duenean, aurrekoari normalean urduritasunak etortzen zaizkio, eta hori gertatu zaio gaurkoan bikote gorriari, eta 20 bana ipini dira. Pentsa, Leire Garairi kanpora joan zaion gantxo batek zenolako kontua ekarri duen, zenolako buelta ekarri duen, ikeragarria izan da. Eta azkenerako 23 eta 21 zorionak Arrizabalaga eta Galean hori, eta animo Garai eta Kapellani buelta emango baitiote honi, baina kolpe gogorra izan da, zalantzari gabe, 9 tanturen aldearekin irabazten joan ostean norgehiagoka galdu izana. Esan bezala, 23 eta 21 Arrizabalaga eta Galeano txapeldun, hauxe izan da norgehiagoka honen inguruan esan beharreko guztia. Hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!